Kaixo, atxaldeon guztioi. Lehenik eta behin eskertzea, etortzeagatik. Gaurko egunean, Amaia Nagusia dugu gurekin, eta, ni posten nau, berak hemen izatea, zeren, ez daude hainbeste ikerlari euskal emakumeari buruz egiten duten lan edo orduan, berezia da. Gaurko egunean Amaia hemen izatea. Bera historian doktorea da, Nafarroko Unibertsitatean egin zituen ikasketak eta ikerlana. Eta gaur egun eusko ikaskuntzan egiten duzu lan, proiektuak edo jorratzen eta berria aldizkarian eta horrelakoenetan egiten ditu, argitaratzen ditu hainbeste lan, eta bere arloa edo euskal emakumearen eta, Naparran bait zehazki, onzea hor sartuta. Naparrako emakumeekin egin du azterketa edo 16. mendean. Orduan, zentzu baitare juridiko eta sozial batean, oro har. Bere lanen artean bakarrik 3 liburu aipatuko ditut, ze artikulu ugari ditu argitaratutak, baina liburuak edo ikerlan potoloak dienak aipatzea gustatuko litzaidake. Ser mujer, siglos XIII-XVI, vírgenes o putas, más de 500 años de adoctrinamiento femenino, eta azkena ni casadas ni sepultadas, las viudas, una historia de resistencia femenina. Hauek dira argitaratutako 3 liburuak, ez dakit beste baten edo... Momentuz, artikuluak prestatzen hori bai, baina liburuak momentuz. Gaur egun ja artikuluak pixua dakate, hortan gabiltza denok gehiengoak. Baina, besterik gabe, eskarrik asko etortzeagatik, Amaia. Eta, bukatzerakoan, galderaren bat edo izan ez gero, esku altxatu mesedez hau grabatzen da, online edo ematen da, eta mikroa pasatuko dugu eta hori, bale? Eskerrik asko. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, azkenean historiagile Naparroi ere lekua emateagatik Gipuzkoako historialarien elkarteak antolatutako ziklo honetan, eta plazerra da. Beti da plazerra Donostira etortzea eta horrelako gonbidapena jasotzea. Bai, gaurkoan, euskal emakumeen egoerari buruz hitz eginen dizuet aro modernoaren hasieran, bai, nire ikerketa lanak batez ere zentratu dira 16. eta 17. mendeetan, euskal emakumeei buruz hitz eginen dut, baina batez ere Nafarroako emakumeei buruz, azkenean horiek direlako nik landu ditudan edo jorratu ditudan iturriak. Bai, baina, gero galderarik egonen balitz edo apunterik egonen balego, eta ziurrenik ere ikerrek, nik baino jakintza handiagoa du, Gipuzkoako emakumeen egoerari buruz zehazki, hor alderak eta egin dezakegu, eta ikusi ze gauza mankomunak dauden, zer ez? Eta orduan interesgarri izanen litzateke hori. Orduan, astearren, nik beti aldarrikatzen dut, ikerrek esan du, ez gaudela ere ikerlari gehiegi, bintzat niri gustatuko litzaidaken bezain beste emakumei buruz lanean edo azterketa egiten. Eta, nik beti aldarrikatzen dut, nik egiten ditudan ikerketak edo nire ekarpena historiaren ikuspegitik eta ikerketaren ikuspegitik baduela begirada feminista bat, ez? Eta azkenean, emakumeok ere historia egin dugula, baina egia da historiografia tradizionala nahiko androzentrikoa dela. Eta horrek ez du esan nahi bakarrik gizonezkoek egin dutela batez ere, hori ere egia dela. Baizik eta esan zaigula emakumeok ez dugula letra handiz, izki handiz historiarik egin, ez? Eta horren zergatia nire ustez argia da. Azkenean esan zaigulako historia badela, batez ere, gizonezkoak protagonistak izan diren eremu horietan gertatutakoa. Hau da, historia politikoa, historia instituzionala, historia militarra,
eta hor arreta jarri da batez ere, eta baztertu da beste historia mota bat, ez? Egia da azkeneko hamarkadetan hori ere mahai gainean jarri dela, historia soziala, historia kulturala, baina hor bazterretan emakumeak egon gara eta bazterretatik ere historia egin dugu, ez? Eta nik uste beharrezkoa dela begirada aldatzea. Hau da, ez dela inbeste edo nire behintzat nire interesa, eta hau ja argi eta garbi esanen dizuet, nik ez dut hitz eginen erreginei buruz edo eremu maskulinoetan egondako emakumei buruz, baizik eta nik uste dut perspektiba feminista aplikatzea dela, hain zuzen ere bazterretan gelditu diren eremu horiei garrantzia ematea. Eta bazterretan gelditu dira historiografian, hain zuzen ere protagonistak emakumeak izan garelako. Edo beste hitz batzuetan esan da, ez? Gerda Lernerrek historiagileak esaten zuen bezala, emakumeen presentzia historian aintzat ez hartzea edo gutxiestea, genero indarkeriako beste modu bat besterik ez da, ez? Azkenean ere, uste badugu ez dugula ekarpenik egin emakume bezala historiari, ez? Edo esan zaigun historia dela, esan zaigun horri ekarpenik ez diogula egin uste badugu, nolabait ere badela ere gutxi estea gaur egungo emakumeok egiten ditugun ekarpenak. Orduan, iraganean egin ditugun ekarpenak ere berreskuratzea badela ere berdintasunerako bide bat. Hori da nik sinisten dudan zerbait eta hori da orduan nire asmoa beti nire ikerketetan. Hau da, itzaleko protagonistei argia ematea. Bai? Eta hori da gaur zuekin konpartitu nahiko nukeena. Orduan, kokatzearren, gaur eginen dizuedan ekarpena, ze garrantzia handia du emakumeen historian orokorrean, baina euskal emakumeen historian ere, 16. mende eta 17. mendeetan, gero 18. mendean ja guztiz garatuko den, estatu modernoaren eraikuntza horrek nola eragin zuen emakumeen historiarengan. Eta honekin ere apunte moduan ere esatea, ez dut, hola gehiegi baieztapen oso handiak egin nahi, baina nik uste dut historia gaizki kontatu digutela, zentzu askotan, baina emakumeen historian argi dago, ze esan digute, orain arte ez, historia badela lineala, etengabeko garapen bateko prozesu bat izan dela, eta okerretik hobera egindako prozesu bat izan dela. Orduan, galdera izan beharko litzateke, garapena ea norentzat izan den. Emakumeen ikuspegitik, ikusiko dugun bezala, 16 eta 17. mendeak, ez ziren garapen mendeak izan, edo hobekuntza mendeak, baizik eta eraso mendeak eta atzerapausu mendeak izan ziren. Zer esanik ez, lehen esaten hitz egiten nuen ikerrekin, 18. mendea edo 19. mendea. Eta horretan zerikusia handia du estatu modernoaren eraikuntza. Emakumeez ari naiz, eta horretaz hitz eginen dut, baina historiaren bazterretan gelditu diren beste komunitate edo kolektiboentzako ere historia ez da garapen historia bat izan. Bai, nik emakumei buruz hitz eginen dut, baina hitz egin genezake pertsona razializatuei buruz, herri konkistatuei buruz, disidente sexualei buruz, bai, ulertzen da, ez? Azkenean, historiaren bazterretan gelditu diren guztiontzat, esanen genuke estatu modernoaren eraikuntza nahiko latza izan zela, bai? Imaginatzen dut, kokatzen zaretela, zertaz ari garen estatu modernoari buruz hitz egiten dugunean, baina hau transizio mende horretan kokatu dezakegun eraikuntza bada, 16. mendeko transizio horretan, hau da, erdi aroa bezala ezagutzen dugun garai horretatik aro modernorako transizio horretan, eta estatu absolutistetaraino iritsi arte, edo monarkia absolutistetaraino iritsi arteko bide horretan, gaur egun Europan ditugun estatu gehienak eraiki ziren, ez? Eta horrek prozesu bat
ekarri zuen. Estatu modernoaren eraikuntza horrek prozesu bat ekarri zuen. Poterearen zentralizazioa, lehenengo, ez? Hola oso asko simplifikatuta, baina bakizute Erdi Aroan, boterea ez zegoela horren zentralizatuta, jauntxoen eskuetan zegoela, eta ez, sakonatuagoa zegoela. Eta errege edo monarkia horiek nahi zutena zen poterea zentralizatu, bai potere ekonomikoa, militarra, politikoa eta bar. Azkenean, esanen geruke, paradigmatikoena litzatekela bilakaera horretan, ez, Luis Hamalaugarrena eta absolutismoa, hori litzateke prozesua. Bai, horretarako estatu moderno hori eraikitzeko eta poterea zentralizatzeko hainbat pausu eman zituen estatuak, ez? Adibidez, lege berdinak ezarri bere mugetan, horrek foruen kontra egin zuen askotan, hizkuntza berdina inposatu, azken finean, ez hasieran, baina gero azkenean bai, mugen ezarpena, ez? Ideal edo balio berdinak partekatzea, ez? Erresuma baten barruan. Poterearen zentralizazio horretarako oso garrantzitsua izan zen ere ejertzito bateratu bat lortzea. Asko gerturatzen naiz? Bai, barkatu. Iraunkorra zena eta profesionalizatuta zegoena, diplomazia ere sortzen da garai honetan. Honekin batera ere sistema ekonomiko berri bat sortuko da, bai? Merkantilismotik kapitalismorako prozesu horretan ere, ez? Estatu modernoarekin batera kapitalismoa ere sortzen da. Estatuak ere eginen duena da biolentziaren monopolioa, ez? Azkenean, estatuak hartuko du biolentziaren monopolioa eta ardura bakarra, ez? Bere esku dago. Eta gero ere esaten dugu hau badela, batez ere 16. mendearen erdialdetik eta 17. mendearen erdialdera arte konfesionalizazioaren garaia. Ezaguna eginen zaizue, protestantismoa, kontrarreforma, azkenean, cuius regio, eius erligio, hau da, errege bat, erligio bat, ez? Eta Eliza eta estatua eskutik joanen dira gizartea disiplinatzeko, balio partekatu batzuk, balio partekatu batzuen gainean, gizarte hori disiplinatzeko eta orden sozial berri bat ezarritzeko, ez? Eta gero ere erregearen presentzia edo gorte mugikor horietatik gorte iraunkorrera eta erregearen presentzia erresumaren leku guztietara eramatea burokraziaren bidez eta bar. Hori da pixka bat testu ingurua, zertan gauden. Hori gertatzen ari den bitartean, guzti honek noski gizartearengan badu eragin oso potente bat. Ze esan bezala, estatu moderno hori indartzeko eta sortzeko beharrezkoa da gizartea disiplinatzea. Balio berri batzuen arabera, bai jarrera publikoak, baina baita ere pribatuak kontrolatzea. Orden berri bat sortzeko. Ulertzen da, eta horrek noski eragina badu emakumeengan ikusiko dugun bezala. Testu ingurua bagizute zein den, Nafarroan zehazki 16. mendearen hasieran Nafarroako konkista horretan kokatzen gara, eta 16 eta 17. mendeetan, batez ere 17. mendean, beste kontu bat ere eragina handia izanen duela emakumeengan izanen da 17. mendeko krisia. Ze, hainbat egoera ezberdinengatik, krisi klimatikoa, glaziazio txikiaren garaia ditzen zaio, horrek ustatxarrak dakartza, krisi ekonomikoa, politikoa, soziala, horrek eginen du krisi demografiko bat egotea, 17. mendean, 16. mendean demografikoki Europa badoa gora, isuriteak gelditu dira, ez daude hainbeste, eta bar, baina 17. mendean demografikoki eten bat dago, edo inkluso beherakada bat, ze Europako zonalde batzuetan ere inkluso galtzen dute biztanleriaren erena. Horrek zergatik dio duela eragina emakumeengan, krisi demografiko horrek. Horretan ere, garai horretan, badagoelako ideia bat, geroz eta indartsuagoa dela estatuen aberastasuna badela biztanleria kopurua.
garai honetan zensoak eta fiskalizazioa indartzen da ere, eta orduan geroz eta biztanleria gehiago izan, estatua geroz eta indartsuagoa izanen da. Orduan, ulertuko duzuten bezala, krisi demografiko batek sortu berri den edo indartzen ari den estatu moderno horrentzat oso kaltegarria da. Eta, klaro, norengan uste duzute izanen duela eragina krisi demografiko honek, ez? Azkenean, biztanleria kopurua baldin bada estatuaren aberastasun handiena, jaiotze tasa kontua, estatu kontua bilakatuko da. Orduan, honek badu eragin zuzena emakumeengan, ze emakume hori esanen zaigu gure betebehar nagusia amatasuna izan behar duela. Eta oso agerikoa da, hau ikusiko dugun bezala, emakumearen idealaren eraikuntzan, aro modernoko emakumearen idealaren eraikuntza horretan, amatasunak izanen duen pisua, ez? Izugarrizko pisua hartuko du amatasunaren ideala. Esanen zaigu, gure betebehar nagusia ama izatea denez, gure eremu naturala etxea izan behar duela eta zaintza. Orduan, ikusiko dugun bezala, garai horretan badago prozesu oso bortitz bat emakumeen kontra, doktrinatze prozesu bat emakumearen ideal horretan, esanez gure betebehar nagusia izan behar duela ama izatea eta gure sexualitatearen kontrola ere eman behar dela. Horregatik diot, testuinguru guzti honek baduela eragina handia emakumeen historian. Eta nik azpimarratu nahiko nuke 16 eta batez ere 17. mendean patriarkatuaren errotze bat ematen dela, indartze bat. Batez ere Erdi Aroarekin konparatzen badugu, alderatzen badugu, emakumeentzat hainbat eremutan atzera pausu bat suposatu zuen aro modernoak eta estatu modernoaren eraikuntzak eta konfesionalizazioak eta guzti honek. Eta hor ere konkatu beharko genuke esandako aro konfesionalaren garrantzia, ez? Hori, erreforma Lutero, Calvino, erreformaren aro horretan, 16 eta gero 17. mendean, eta kontra erreforma katolikoaren garai horietan gaude. Eta hor esan bezala, aro konfesionala ditzen diogu, historialariok, garai honi, ze estatuak eta eliza bat egiten dute helburu berdin batekin. Eta hori izanen da, esan bezala, gizartea disiplinatzea. Gizartea estea eta doktrinatzea ideal batzuen gainean, eta hoien bitartez kontrolatzea gizartea, bai? Eta horretarako aurkituko dute oso tresna baliagarria, eta horregatik indartuko da ere garai horretan familiaren instituzioa. Ulertzen dutelako familia bakoitza badela estatu txiki bat bezala. Eta estatu txiki guzti horiek ongi funtzionatzen badute, estatu handiak ongi funtzionatuko duela. Eta horretarako bakoitzak argi izan behar du zein den bere papera, bere rola familia horren barruan. Garai honetan pater familiaren, gizonaren gaitasuna edo agintze gaitasuna indartuko da, bere rola barkatu indartuko da, eta emakume hori berriz esanen zaigu gure bete beharra dela, gizonen esanetara egotea, zaintza lanak egitea, aurrak, kristau berriak eukitzea eta estea, eta hori izan behar duela gure paper nagusia. Eta denok ongi egiten badugu edo betetzen badugu gure rola, gizarteak ongi funtzionatuko duela. Orduan, esanen genezak ere, eremu bakoitzak erabiliko dituela tresna ezberdinak rol horiekin apurtzen dutenak zigortzeko. Hori da disiplinamendua azken finean. Hau da, adoktrinatzea, erakustea zein den ideala, eta ideal horrekin apurtzen duten hori zigorra aplikatzea. Hori da azkenean disiplinamendua. Orduan, estatua eta erakundeak legeen bidez eta gizarte ordena inposatuz, hori bilatuko dute, Eliza moraltasun kristauaren bidez, bai Eliza katolikoa, bai protestantea, argi izanen dute, hori izan behar duela beraien helburua, eta gero gizartea ere, sortu den status quo edo gizartero orden berri hori mantentzeko
alegina ere eginen dute. Orduan, ideal horrekin apurtzen duen edonor zigorra jasoko du ere komunitatearen aldetik. Eta disiplinatze honen helburu nagusia emakumeak izanen dira. Bai? Ze emakumeak bekadunak izan da, arriskutsuagoak dira. Orduan, bere gain jarriko dute nolabait bake sozialaren ardura guztia. Bai? Guazen ikustera nola funtzionatzen zuen adoktrinamendu honek. Esan bezala, garai honetan, emakumearen ideala, ez? Indartzen da edo eraikitzen da, baina noski ideal hau ez da berria, ez da aro modernoan asmatzen den kontu bat. Baina bai egia da, gogoratu behar dugu, 15. mendean imprentaren asmakizuna eman zela, gaur egungo internetarekin pareketuko genuke agian, ze imprentari esker, ideiek eta balioek egan egiten zuten Europatik, ez? Orduan, ideiak, idealak zabaltzea erresagoa zen. Eta 16. mendean, badaude eskuliburu pilo bat, non jasotzen den, eskuliburu hori jasotzen dituzten ideal hauek. Orduan, daude, adibidez, monarkia hispanikoan agertzen dira 10 edo 100 liburu, la perfecta casada, la perfecta doncella, la perfecta viuda, horrelako izenburuekin. Garai honetan ere da, monarkia hispanikoan adibidez, antzerkian eta literaturan, la época del siglo de oro, eta hor ere antzeslanetan ere ideal hauek errepikatuko dira, hau da, goraipatuko dira beraien ohorea defendatzen dituzten emakumeak, eta idealarekin apurtzen dituztenak berriz burla jasoko dute edo zigorra, antzeslanetan. Orduan, hor argi eta garbi ikusten da nola ideal hau zabaldu nahi den, indarrez. Baina esan bezala ez da noski aro modernoko kontu bat. Patriarkatua badakigu ez dela 16. mendean asmatu, aspalditik datorren sistema historiko bada, gizarte antolakuntza bada, eta adibide txiki moduan, Sokratesek esaten zituenak, emakumea gaitz guztien iturria da, esaten zuen berak. Edo Pitagorasek, bada ordena, argia eta gizona sortu zituen printzipio on bat, eta kaosa, iluntasuna eta emakumea sortu zituen printzipio txar bat. Orduan, honekin esan nahi duana da, hori, ez dela 16. mendeko kontu bat, hemen adibidez Pablo Timote hori idatzitako gutunean, Kristondoren lehenengo mendean, esaten zuen. Ez diotu uzten emakumeari irakaskuntza praktikatzen, ez da gizonarekiko autoritatea lortzen ere, isilik egon behar du, Adan lehentasunean ezia izan baitzen. Edo San Agustinek esanen duena, ez? Emakumeak eta seme-alabek gizonen menpe egotea. Hor adierazten baita justizia arau hau, arrazoi ahulena indartsuenari zerbitzatzea. Bai? Baina, esan bezala, ideal hau da, emakumeok gizonen menpe egon bar garela aldarrikatzen duen ideal hori ez da aro modernoko kontua, baina egia da momentu honetan indartzen dela. Horrelako diskurtsoak geroz eta zabalagoak dira, indartzen dira, eta adibidez garaian justifikatzeko zergatik emakumeok gizonen menpe bizi behar ginen, ematen zuten azalpen biologizista bat. Hau ez da ere horren zaharra, uste dugun bezain zaharra, ze orain arte ere, adibidez, azalpen biologizistak erabiltzen dira, aitzaki moduan, azaltzeko zergatik gu emakumeo garen gizonezkoa baino nahulagoak. Adibidez esaten da, gure burmuina txikiagoa dela. Hori orain dela gutxi arte esan den zerbait da, naiz eta azken hamarkadan egin diren ikerketek erakutsi dutena da ez dagoela generoen arteko ezberdintasunik burmuinen tamainen artean, baizik eta pertsonen arteko ezberdintasunak. Esan nahi dut honekin, aitzaki biologizistak beti erabilizan direla. Adibidez, horrelako bat zen erabiltzen zutena 16. mendean. Beraiek esaten zuten, garaiko pentsadoreek esaten zuten, bai gizonezkoak, bai emakumezkoak pasioengatik kontrolatuak gaudela. Baina,
jaungoikoak gaitasuna eman diola gizonari, arrazonatzeko, pentsatzeko gaitasuna eman diola gizonari pasio horiek kontrolatzeko. Berriz, emakumeak tontoagoa garenez, ezin ditzazkegu gure pasioak kontrolatu. Eta horregatik tentagarria gara eta horregatik arriskutsua gara. Bai, adibidez, esaten zuten emakumeak gizonaren hasia jasotzen duenean, hau da Aristotelesen ere teoria zen, beraiek berreskuratzen zituzten klasiko hauek, beraiek esatu zuten hori, emakumeak gizonaren hasia jasotzerakoan, bere sabelan bero nahiko balin bazegoen, orduan gizon bat sortuko zen. Baina sabela hotz balin bazegoen, orduan emakume bat sortuko zen. Horregatik, Juan Luis Vivesek, adibidez 16. mendean, esaten zuen, por defecto de calor vivo, la mujer es más imbécil por naturaleza, menor en seriedad, más caduca, miedosa, por lo que ha de ocuparse en el cuidado de pequeños negocios. Hau da, gazteleraz esaten den bezala, nos falta un hervor. Bai? Osea, ez dugu gure amaren sabelean bero nahikorik jaso, eta horregatik gure burmuina ez da garatu behar den bezala. Hau da, gara gizon izateko saiakera bat erdibidean gelditu dena. Eta horregatik tontoagoak gara. Eta ondorioz, tontoagoak garenez, ahulagoak garenez, ezin ditzazkegu gure pasioa kontrolatu. Eta horregatik gara sexualki tentagarriak gizonentzat. Ez daukagulako autokontrolik. Eta beraiek bekatzen badute, gure erruarengatik da. Hori da azkenean gizarte patriarkalaren diskurtsoa, justifikatzeko zergatik gu egon bar garen gizonen menpe. Kasu honetan, honekin esaten dena da, komenigarria dela emakumeak ezkondu gabe gaudenean gure aitaren esanetara egotea. Gero gure senarraren esanetara, eta, alargunen kasua, tesi bat egin nuen horri buruz, orduan ja, arriskutsuagoak dira, ez daukate gizonik beraien pasioak kontrolatzeko. Baina, literaturan ohartzen bazarete, hor, fen fatal horietako asko agertzen zaizkigu, ez? Non hori emakumeak tentagarria garen, eta heroiak bekatzen balin badu, bada gure erruarengatik, ez? Kleopatra, Circe, Medea, horrelako emakume pilo badaude literaturan. Bai? Orduan, hau da errepikatzen den kontu bat, ez? Ahulagoak garenez, arriskutsua gara gizartearentzat, gure erruz gizarte ordena apurtu daitekelako, eta horregatik disiplinamendua bereziki gogorra izan behar du gurekiko, arriskutsua garelako. Orduan, aukera zein da, ideal bat iraiki. Guazen eskaintzera emakume ahulauei ideal bat. Ze beraiek tentagarriagoak direla, ahulagoak direla, bekadunagoak direla, salbazioa lortzen badute, gizarte osoa salbatuko da. Eta horregatik, historian zehar errepikatzen dira horrelako emakumeekiko idealak. Atenea, Ama Virginia, gero falangeak adibidez berreskuratuko duena, eta bar. Orduan, zeintzuk dira emakumearen idealaren oinarriak? Aro modernoan oso argiak dira bi idealaren bi zutabea. Lehenengoa litzateke kastitatearen garrantzia. Hau da, jokabide sexualaren kontrola. Emakumeen joska ezkongabeen look, edo janzkera eta ere estetika, ez? Ikusten duzuten bezala, egiten zutena zen, hemengo hilia moztu, fraileek egiten zuten moduan, tonsuratu, eta gero ere hemengo hilia ere luze utzi, adibidez judutar ortodoxoek egiten duten bezala, beraien purutasuna, edo kastitatearen isla zen, hau. Eta beraien izen ona defendatzeko kastitatearen ideal hau erreproduzitzen zuten. Adibidez, auzitegien aurrean, emakume bat salatua zenean, gizon batekin, ezkondu gabe, gizon batekin harreman sexualak edukitzeagatik, hau da, adulterio, horrelako salaketa jasotzen zuenean, beraiek erreproduzitzen zuten ideal hau, kastitatearen ideala. Adibidez, Ana Basterok esaten zuen Lerinen. Ana Bastero ha sido y es mujer de buena vida, tratos y costumbre, virtuosa, honesta y recogida, temerosa de Dios y de su conciencia. Es mujer, aunque pobre, muy honrada y como tal ha vivido y vive, trabajando con sus manos y ganando
con ellas de comer y esto a vista de todo el lugar y vecinos de Lerín. Bai, ez? Osea, ez da bakarrik como la mujer del César, ez? Ser y parecer. Eta oso argi zuen, Ana Basterok zer zen emakume on bat izatea. Recogida, ez? Etxean gelditu, isila, harreman sexualak ez zituena ezkontzatik kanpo, eta bar, eta bar. Orduan, hemen literaturan ere, eta antzeslanetan oso argi dago nola familiaren eta gizonen ohorea oinarritzen den emakumeen jokabidean, jokabide sexualean. Bai? Emakumearen jokabide sexuala zalantzan jartzen bada, familia osoaren ohorea zalantzan jartzen da. Bai? Eta ohorearen defentsa, auzitegietan, behin da berriro aurkitzen dugun kontu bada. Bai? Procesos por injuria, ditzen denak, askotan, injuria horiek, ez? Izaten dira, batez ere, jokabide sexualaren arabera. Ohorea, guretzat gaur egun, izen ona, zerbait abstraktua izan daiteke, baina garai horretan bazuen pisua, ez? Adibidez, Joana de Olagüek Iruñan esaten zuen, las cuales dichas injurias no las quisiera haber recibido por 1000 florines de moneda. Antes quisiera dejar de ganarlos y perder otros 1000 florines de mi propia hacienda que recibir las dichas injurias. Bai? Beraien izen ona zen, azkenean, gizarte osoaren gizarteak onartzea pertsona hori komunitatearen parte bezala. Baina horea oso auskorra zen, bakarrik norbaitek zalantzan jarrita, puta deituz beste emakume bati, apurtzeko arriskua zegoen. Eta gainera esan bezala, beti ere, ardura eta errua emakumeengan kokatzen zen. Hor ikusten ditugu, badaude ere, artxiboetan, estupro prozesu pilo bat, hau da, violentzia sexualeako prozesuak, edo emakume batek harreman sexualak eduki dituela gizon batekin, besteak gizonak promestu diolako ezkonduko direla. Edo, batzutan estuproa da, violentzia medio dagoela, eta harreman sexuala. Baina beti ere, prozesuan zehar, emakumeak frogatu behar du ez zuela bortxaketa hori merezi. Izugarrizkoak dira horrelako prozesuak, batean adibidez probatu nahi zuten, ea emakumeak, bortxatu zuten, herri batetik besterako bidean, Nafarroan, Morentin eta Muniain arteko bide horretan, kilometro bat dago, beraiek esaten zuten zegoela a 2 tiros de ballesta, hori zen neurria. Eta orduan, frogatzeko ea emakumeak merezi zuen bortxatua izatea edo ez, joan ziren bide erdiraino, eta prozesuan hori, oihukatzen zuten ikusteko ea beste herrikoek entzunen luketen, lituzketen oihuak, ez? Emakumearen oihuak. Orduan, entzuten bazituzten, horrek esan nahi zuen, ez zuela oihukatu, eta orduan bortxaketa merezi zuela. Horrelako kontuak, hau nahiko ezaguna eginen zaigu, ez da horren arrotza gaur egun ere hau. Hori ere gertatzen zen garai horretan, noski, eta emakumeen kontrako irainak, artxiboetan aurkitzen ditugunak, ia gehienetan, ez bakarri, baina askotan dira, kastitatearen, hau da, jokabide sexualaren inguruko irainak izaten dira. Emakume bat iraindu nahi baldin bazenuen, puta deituta, ja irainduta zegoen. Eta esan dugu, emakumearen idealaren lehenengo zutabea jokabide sexuala baldin bazen, beste zutabea dudarik gabe amatasuna zela. Eta garai honetan indartuko den balioa edo balorea izanen da. Esaten zen emakumeak, amak baginela balio eta identitateen iturri, adibidez, bularra emanez transmititzen genizkiola gure seme alabei gure balio onak eta txarrak ere, adibidez orginkeria esnearen bidez transmititzen genuela, esaten zen, horrelakoak. Eta ardura guztia, hau da, gero pertsona onak estea edo txarrak estea edo sortzea emakumeen amen ardura zen. Juan Luis Vivesek berriro ere esaten zuen, cuanto malo hombre y bellaco hay en el mundo es por culpa de vosotras, y las gracias de ello a vos se debe, porque veáis en cuánto cargo os es el mundo y la obligación que os tienen vuestros hijos. Amaren ardura zen,
pertsona onak ez dea edo ez. Hau errepikatzen da, hau adiez Pilar Primo de Riveraren hitzak hartutak. Por eso, a la vista de tantos males, no se nos oculta la responsabilidad tan tremenda que contraemos al comprometernos a formar a las mujeres, que son, en definitiva, las que van a educar a la próxima generación, porque los hijos serán como quieran las madres que sean. Bai, gizartearen balioen ardura emakumeengan. Batez ere, alaben kasuan. Bai, esaten zen garaian, talis mater, talis filia, hau da, nolakoa zen ama, horrelakoa izanen zen alaba. Eta amaren ardura zen erakustea bere alabari el oficio de ser mujer, esaten zen. Hau da, etxea garbitzea, aurrak zaintzea, eta bar, eta bar. Hori zen batez ere emakumeen ardura. Orduan, noski, eta hau ikusita, ideala, ez, batez ere mundu katolikoan, izanen da ama virgina. Bai, ze beregan batzen dira emakumearen idealaren bizutabe hauek, kastitatea eta amatasuna. Bai, erabiliko da bain da berriro eredu moduan emakumeontzat. Eta noski, horrekin apurtzen zutenak putak ziren edo kontrakoa, ez? Ebaren kasua. Osea, ama virginaren aurrean edo beste aldean eba kokatuko genuke, bai? Ideal hori, kastidatearen eta amatasunaren ideala betetzen ez zuten guztiak, nolabait gaizki ikusiak izan ziren. Orain ja pixkat gurera itzuliz, guazen ikustera nola guzti honek eragin zuen euskal emakumeengan, eta esan bezala batez ere Nafarroako emakumei buruz hitz eginen dizuet, azkenean hori delako ikertu dudan gaia, eta guazen ikustera nola eragin zuen ideal guzti honek eta doktrinatze eta disiplinatze prozesu honek euskal emakumeengan, bai? Ze azkenean hori da ideal baten eraikuntza, estatu modernoaren bide horretan, eta horrek tokiko errealitateekin talka egin zuen askotan, ez bakarrik Nafarroko Erresuman, baizik eta Europan zehar. Tokiko gero errealitatea ikusi behar da, gero horrek nola talka egiten duen, ze prozesu hauek, disiplinatze prozesu hauek ez dira inoiz baketsuak izaten. Beti erresistentziak daude. Hori ere da bizkat beste aldarrikapen bat, ez? Emakumeok kasu askotan noski bete behar izan genituen eta beti behar izaten ditugu oraindik balio horiek eta ideal horiek komunitatearen parte izateko, ez? Ze bestela beti borrokan ibiltzea, oso neketsua da, eta zutan ere, kasu askotan bizitza ere jokoan dagoelako, baina beste askok ere erresistentzia egin zioten, ez? Disiplinamendu prozesu horri. Eta hori argi ikusten da, adibidez, Nafarroko Artxibu Orokorrean, bai? Iruñean badugu Nafarroko Artxibu Orokorra, milaka auzi ditugu, prozesu ditugu, 16 eta 17 mendeetarako, 150.000 prozesu, eta, nire kasuan asko ikertu nuen urteak pasan dituen artxiboan, alargunei buruzko tesia egin nuelako, eta hor esate baterako, adibidez, 112 kasuetan, 150.000 prozesu hauen artean, alargunak ziren protagonistak borrokan beraien eskubideengatik edo hainbat kontuengatik. Bai, orduan, artxiboetan bere testigantzak, bere ahotsak berreskuratu ditzazkegu eta ikusi dezakegu nola izan zen disiplinatze prozesu hori. Baketsua izan zen, ez zen baketsua izan, edo erresistentziak izan zituen, eta izan zituen. Orduan hor baditu, esan bezala, milaka auzi, emakumeak, aurkitzen diguna emakumeak borrokan, beraien eskubide, ondare eskubideengatik borrokan. Edo lan munduan, bere eremu profesionalean, lan munduaren kontrako erasoan, sistemaren eraso bat ere egon zen, eta horren defentsan ere aurkitzen ditugu emakumeak. Edo beraien ohorea, izen onarengatik borrokan, hor aurkitzen ditugu. Eta, ez da sorpresa, esatea, askotan aurkitzen ditugun emakumeen izaera ez dela apala, ez dela sumisoa beti. Askotan beraien izaera gogorra bada eta autonomoa kakotxen artean, beti ere kakotxa handiekin, baina bada, ez? Zergatik
aurkitzen ditugu, ez, erresistentzia hauek. Guazen ikustera zein den erresistentzia hauen arrazoia. Zergatik borrokatu zuten hainbeste emakume hauek garai horretan. Lehenik eta behin, Nafarroaren kasuan, gerla ostearen, testuinguru historiko politikoa hor dago, konkista baten ondoren, gerla prozesu luze baten ondoren, 10 urte baino gehiago iraun zuen gerra konkistak, eta horrek baita ere, ziurrenik ere, emakumeen izaera gogortu zuen, ez? Pentsa behar dugu, gizonezkoak gerra egitera ateratzen ziren bitartean, emakumeak zirela, etxean gelditzen zirenak borrokatzen bizirauteko, ez? Erabakiak hartzen, lurrak kudeatzen, eta bar, eta bar. Noski, garai oso gogorrak izan ziren, 16. mendearen hasiera Nafarroan gogorra da, eta hori ikusten dugu emakume askoren beharra eta miseria, ez? Alargun pilo bat daude garai honetan, alargun kopurua handitu zen, ja alargun kopurua garai horretan nahiko altua zen, baina gerra oste baten ondoren handitzen zen, logikoa den bezala, eta askorentzat garai horiek gogorrak izan ziren, eta aurkitzen ditugu emakume asko pobrezian murgildutak, eta kaleetan eskatzen bizitzeko, ez? Adibidez, Maria Urdin Deikerrearen kasua, Etxaurin, esaten zuen, es pobre y vive mendigando y pide por amor de Dios. Horrelako asko ere aurkitzen ditugu. Baina, hori, emakumeen bakardade horrek ere, emakumeak kokatu zituen lehenengo aldiz beraien bizitzan, berriro ere, askatasun eremu batean. Kakotxen artean beti, ze kontrol soziala oso handia zen, kontrol familiarra ere oso handia zen, baina egia da, alarguntasunak ekartzen zuela edo ekartzen ziela emakumeei, askatasun puntu bat, ze lehenengo aldiz beraien bizitzan, ezeukaten gizon bat ondoan, ezaita esenarra, erabakiak hartzeko, beraiek ziren erabakiak hartzen zituztenak, nola kudeatu etxea, nola landu lurrak, eta bar, eta bar. Orduan, horrek aukera bat ere bezala bizi zuten askok. Eta gainera alargunek zituzten hainbat eskubide emakume ezkonduek ez zituztenak, gero ikusiko ditugunak. Horien artean, ondarearen administrazioa zegoen, ondarearen kudeaketa, bai? Lehenengoa litzateke usufruktuaren figura. Gaur egun Nafarroan oraindik existitzen dena, eta gero betzainen dugu Gipuzkoa nola zen edo ez, baina usufruktua, baldin badakizute edo ez badakizute da, alargunak duen eskubidea bere senarraren ondareak kudeatzeko alargun mantentzen den bitartean. Hau da, berriro ez bada eskontzen. Eta baita ere alargun ona baldin bada. Eta gero, alargun ona izatea da, jokabide sexuala proposa edukitzea, etxean gordeta gelditzea, eta bar, eta bar. Baina, esan dezakegu, emakumea alarguna bilakatzen dela etxearen andrea, ez? Jabea. Eta jabetza hori bai, behin-behinekoa da. Hau da, alargun mantentzen den bitartean. Eta bizitzen duen bitartean. Behin ama hilda, orduan, benetazko oinordekoe jasoko dute ondare hori. Orduan askotan, alargunak bilakatzen dira edo honek sortzen ditu barne arazo familiar pilo bat. Ze seme alabek, edo seme alabak ez daudenean koinatuak edo lakoek, ikusten dute alarguna oztopo bat bezala. Beraien ondareak jasotzeko. Eta liskarpilo bat ikusiko ditugu, auzitegietan liskarpilo bat daude usufruktuaren inguruan. Berez figura hau ez da garai honetakoa, atzetik datorren figura bat da, eta sortzen da, edo horrela esaten da, badela alarguna babesteko modu bat, baina benetan bilatzen dena da familiaren batasuna. Badakizute gure sistema, batez ere, ez Euskal Herri osoan, baina Euskal Herriaren zati handi batean, tronkala dela, eta garrantzia duena da etxea. Ez barakakoak, baizik eta etxea indartsu mantentzea. Orduan, usufruktuaren bidez zer bilatzen zen?
emakume horrek uko egitea berriro eskontzeari, ze berriro eskontzen balin bazen, usufruktua galtzen zuen, baina bere dotea eskontzara eramandako ondare guzti horiek bigarren eskontza batera, beste etxe batera eramanen zituen. Orduan, hori ebitatzeko usufruktuaren figura eskaintzen zitzaion. Gelditu zaitez hemen, senarraren ondarea kudeatzen, eta zure ondareak ere mantenduko dira etxe honetan. Eta bestetik ere, hori eskaintzen zitzaion ere, seme alabak zaintzeko. Hau da, ez alde egiteko beste etxe batera, baizik eta gelditu zaitez hemen, eta zure seme alabak zaintzen dituzun bitartean, kudeatuko dituzu senarraren ondare guztiak. Karo, horrek ere, rebote moduan, ekarri zien emakumei, nafar emakumei, etxean ahalmena eta erabakitzeko gaitasuna handia. Ze testamentuen arabera bihurtzen ziren señoras y mayoras del hogar. Beraiek erabaki alzuten norekin eskondu seme alabak, nor izendatu oinordeko, nola kudeatu lurrak, eta bar, eta bar. Orduan horrek ere, autoritatea edo boterea ematen ziren emakumei. 16. mendeko idazle batek esaten zuen, dejad que os recuerde que ahora sois una mujer libre, una viuda, que tenéis plenos poderes como cualquier señor del país sobre la tierra de vuestro marido, y por lo tanto sois señora de todo y todo poseéis, y no os convertiréis más en una sierva. Eskontza servidumbrea bezala emakumeentzat, eta larguntasuna askatasuna bezala. 10 minutu, bai. Bestetik, usufruktuarekin batera, bazegoen eskontzaria edo dotea. Eskontzaria edo dotea bazen, emakumeak eskontzara eramaten zituen ondare guzti horiek. Izan zitezkeen dirua edo etxeak edo berak zuena. Bazen oso garrantzitsua, Romako garaitik datorren instituzio bada, eta bazen garrantzitsua emakumeentzat dotea bazelako salbabidas moduko bat, ez? Eta alargun gelditzen bazen, bazuen eskubidea usufruktuari uko egiteko, eta adibidez berriro ere eskontzeko. Adibidez gaztea balin bazen, uko egiten zion usufruktuari, berreskuratzen zuen bere dotea, eta beste eskontza batean inbertitzen zuen. Adibidez hor, Maria Bardoz Iruñan esaten du argi eta garbi. Tiene necesidad de cobrar su cama, joyas, vestidos, arras y lo demás para casarse y remediarse en otra parte, en ser como es mujer moza y de poca edad. Berak argi du. Eta usufruktuarekin gertatzen ez zen bezala, dotea bazen euneko eunean emakumearen jabetza, behin betikoa, ezen behin behinekoa. Eta Nafarroan, eta hau bai da, ezberdintasun bat Europako beste lurraldeekin alderatzen badugu, emakumeen gaitasuna, ordainsari hori, dote hori kudeatzeko, bazen handiagoa beste lurraldeekin alderatuz. Adibidez, Italian, alargun gelditzen balin bazinen eta zure dotea berreskuratu nahi balin bazenuen, zure senarraren familiari eman bazenion euneko 50. Eta zuretzat zen bakarrik euneko 50. Nafarroan ez, euneko 100 zen zuretzat. Edo adibidez, Frantzian bazegoen edikto bat, edikto de las segundas nupcias delakoa, eta horretan debekatzen zitzaien alargunei bigarren edo hirugarren eskontzako seme alabak balin bazituen, ezin zituen izendatu horiek oinordeko. Gorde bat zuen bere ordainsaria lehenengo eskontzako seme alabentzat. Hemen Nafarroan gorteen arabera, Nafarroko gorteen arabera hori ez zen horrela. Emakumeek bazuten eskubidea euneko eunean erabakitzeko zer egin dote horrekin. Nola kudeatu eta are gehiago, senarraren familiak aurkeztu behar zituen, nola esaten da, ez zait ateratzen orain hitza, bueno, bai, egin behar zuen, babestu dote hori beste ondare batzuekin, garantia batzuk aurkeztu behar zituen, bai? Hau da, senarrak dotearen kudeaketa txar bat eskondutak zeuden bitartean egiten balin bazuen eta dote hori galtzen balin bazuen, gero emakumea alargun gelditzen zenean, senarraren familiak bueltan eman behar zion balio berdina beste garantia batzuen bidez. Eta gainera,
eskontzaren artikuluetan horrela jasotzen zen. Bai? Orduan, hor, Nafarroan horrek esan nahi du autonomia handiagoa zutela, ez? Dote hori kudeatzeko. Hor, Maria Bardozek esaten zuen, eta berak argi zuen gainera, porque la dote es propio patrimonio de la demandante, con el que ella se ha de entretener y remediar. Así pues, nadie es parte para disponer de su hacienda, sino ella misma. Argi zuten, bai? Bale, guazen ikustera, hau da pixkat, azaltzen duena nola nafar emakumeek behintzat ondaren kudeaketari begira, bazuten gaitasun nahikoa handia beraien ondareak eta senarraren ondarea kudeatzeko, eta horregatik dira horren borrokatzaileak auzitegien aurrean, ez? Noski, eragin zien ere, disiplinamendu honek eragin zien, eta eragin izan zuen. Auzi pilo bat ikusten ditugu ez baimendutako jokabide sexualen kontra, emakumeen kontra. Eta hau, beti gogorarazten dut, hori esan dizuedan bezala, esaten dugunean Joan Kellyk bota zuela, ez barkatu, esaten dizuenean, gaizki kontatu digutela historia, gustoko dut gogoraraztea Joan Kellyren artikulu ospetsu bat, 80ko hamarkadan idatzi zuena, eta titulua zen, izan alzuten emakumeek errenazimendurik. Bai, hau, errenazimenduaren garaia, 15-16 mendeak errenazimenduaren garaia bezala ezagutu ditugu, argien, ez, mende horiek, eta berriz, Joan Kellyren arabera, eta ni ados nago, emakumeentzat mende hauek ez ziren berpizkunde bat izan, baizik eta berak esaten duen bezala, kastitatearen berpizkundea. Eta atzera pausu asko egon ziren, adibidez, jokabide sexualan argita garbi. Orduan emakume hauek zigorra jasotzen zituzten, jokabide sexual egokia eramaten zuten emakumeek zigorra, ez? Eta disiplinatze horrek nola funtzionatzen zuen? Lehenengo kontrolaren bidez, salaketen bidez, pentsatu behar dugu gizarte txikiak zirela, eta gure ere gizarte txiki bat zen, eta nekazaria, eta herri txikiak ziren, eta mundu guztiak ezagutzen zituen bere bizilagunak. Adibidez, Domingo Ibáñezek Lerinen esaten zuen, este testigo como tal vecino tiene noticia de cómo viven los vecinos, y ellos tienen noticia de cómo también vive este testigo. Bai. Hori bada ere kontrol sozialerako tresna, edo arma potente bat. Zurrumurruak, susmoak, ez? Horre guztiak egiten zuten ere kontrol moduan funtzionatzen zuten. Aholkuak, kexak, emakume gaizto baten kontra, ez? Juan Felipek esaten zuen, bueno, hor, jarri zuet, ez dago, salto egingo duz, bestela luzatuko naiz. Baina, bueno, nola jasotzen dizituzten emakume hauek aholkuak eta kexak, eta azkenean, bide zuzena jarraitzen ez zutenek, iraina eta marginazioa jasotzen zuten. Eta azkenean ere, estatuaren parte hartzea, zigorra emakumeen hoien kontra. Kasu bat, ekarri dizuet, pixkat islatzeko hori nola izaten zen, hau da, largun baten kasua, Kiteria izenekoa, Lizarran, maitemindu zena Domingo de Rekainekin. Domingo de Rekain ezkonduta zegoen, baina biak maitaleak ziren, Lizarra osoak ezagutzen zuen beraien arteko harremana, ze gauean ikusten zuten nola Domingo etxetik ateratzen zen, teilatutik, eta teilatuz teilatu joaten zen Kiteriaren etxeraino. Bion artean saiatu ziren Domingoren emaztea erailtzen, Domingo joan zen Logroñoraino erostera polbos de Soliman, pozoi bat. Eta azkenean kontua da, zein izan zen komunitatearen jarrera. Eta beti bezala izan zen, emakumea zigortzea eta esatea berazela batez ere horren guztiaren erruduna eta arduraduna. Kasu honetan esaten zuten Kiteria sorgin bat zela, bai? Que es una hechicera y que tiene embelesado al dicho Domingo de Recain y le ha dado a comer sesos de asno y de la sangre de su persona que se sacó del dedo del corazón para que el dicho Domingo la quisiese más, bai? Eta zein zen emakume hauen kontrako zigorra marginazioaz gain, estatuaren ere esku hartzea. Kasu honetan, normalean, erbesteratzea. Zigortzea, lehenengo egiten zutena zen, lotxa publikoa pasarazi, paseatu kale nagusietatik
iraina jasotzeko eta lotxa pasarazteko, eta batez ere, beste emakume batzuentzat izateko eredu, ez? Beraiek ikusteko, hau da gertatuko zaizuna, gaizki jokatzen baduzu. Kasu batean baino gehiago, Iruñeko Nafarroko gorte nagusiak esartzen zion zigorra adibidez Iruñan, baina pertsona hori, emakume hori, baldin bazen Lizarrakoa, beste auzitegi gorenak, el Consejo Real, zuzentzen zion gorte nagusiari eta esaten zuen, ez, bete dezala zigorra Lizarran, bai? Zehan ezagutzen dute. Eta orduan zigorra zen hori ordu zutena, que sea sacada de la prisión en que está, sea traída y llevada por las calles acostumbradas de esta ciudad con son de trompetas y voz de pregonero que publique sus delitos. A caballo en una bestia de basto, desnuda de la cintura arriba y puesta una coroza en su cabeza. Y le sean dados 100 azotes y además se le condena al destierro. Bai? Sagar hori, sagar ustel hori, kanporatzea. Hori da, zigorra. Beste eraso bat emakumeen kontra disiplinatze prozesu horretan, garai honetan izan zen eremu publikoetatik kanporatzea emakumeak. Hori argi ikusten dugu lan munduari dagokionez. 16 eta 17 mendean esan bezala, batez ere 17an, krisi demografiko horren aurrean, amatasunaren paperaren aldarrikapen horretan, esaten malin bazaigu, gure paper nagusia izan behar duela, etxean egotea eta zaintzan, askotan hori lan mundutik kanporatuak izanen gara, batez ere, eta argi dago adibidez, emakumeen eskuetan egondako ofizio tradizionaletan egon zen erasoa. Eta hori argi dago adibidez zaintzaren kasuan, osea, barkatu, sendatzaileen kasuan, emaginen eta sendatzaileen kasuan. Bai? Hor dugu Ama Birjinaren jaiotza, Zurbaranena, eta ikusten dugu nola figura guztiak badiren emakumeak dira denak. Eta berriz, hemen, 17. mendearen amaierako tratatu ginekologiko baten liburuan ikusten dugu hemen gizonezkoa, ari zaiola laguntzen emakumeari, eta jarri behar izan du maindire bat, ez, lepoari lotuta, emakumearen parte pribatuak ez ikusteko. Hau da, emakumeek ofizioz eta tradizionalki egindako lan horietan gizonen esku hartze bat ematen da, eta horrelako prozesu bat ematen da, ez? Askotan ere erabili ziren sorginkeriaren salaketak, adibidez, askotan, ez? Non medikuak eta zirujauak iristen ziren herri batera eta topo egiten zuten tokiko emaginarekin edo sendatzailearekin titulorik ez zuena edo titulo ofizialik ez zuena eta leporatzen zioten hori sorgina izatea. Azkenean kompetentzia ziren eta modu bat ere izan zen beraien kontra egitea, sorginkeria salaketak erabiltzea. Horregatik ere ez da kasualidadea, eta ez dauka denborarik horri buruz hitz egiteko, baina 16 eta 17 mendeetan kokatzea sorgine iza. Eta badakigu, 80-90 kasuetan, sorginkeriarengatik salatuak izan zirenak, emakumeak izan zirela, eta kasu askotan alargunak. Eta ez da kasualidadea. Baina, bueno, horretarako ez dudan ez denborik, eta ja amaitzeko eremu publikoaren kanporatze honekin ere beste oso adierazgarria da ere artisauen eta gremioen munduan gertatu zena. Baiek, estatutuak hasiko dira debekatzen emakumeen parte hartzea gremioetan. Eta debekatuko zaie maistra izatea, maisu izatea. Bai? Eta hor oso polita da ere, esaten nuen erresistentziak ere ikusteko, nora disiplinatze prozesu hori emakumeen kontra ezen baketsua izan, eta erresistentziak ere egon ziren, polita da ikustea ere alargunen kasua. 100 auzi ditugu, prozesu ditugu, non alargunek gremioen kontra egiten duten beraien eskubideak defendatzeko. Ze emakumeen artean, emakumeak ziren bakarra, alargunak ziren bakarra barkatu, eskubidea zutenak, behintzat urtebetez, luto urtea irauten zuen bitartean, denda eta tailerra irekita edukitzeko. Hori izaten zen gremioek ematen zieten baimen bat, senarraren produktuak oraindik izan zitezkeen produktu horiek saldu ahal izateko eta horrekin diru bat ateratzeko bere alarguntasunerako. Baina behin urte hori pasata,
debekatzen zieten tailerra eta denda irekitzea edukitzea eta behartzen zituzten ixtera, edo kontratatu behar zuten ofizial bat edo maistru bat. Edo baldin bazuten seme bat ikasten ari zena ofizioa, orduan ematen zieten baimena semeak titulua eskuratu arte. Baina beti ere, beraien aldarrikapena zen, emakumeek ezin zutela gobernatu, ezin zutela tailer eta denda bat irekita eduki eta beraiek nagusiak izan, emakumeek ez zeukatelako gaitasunik produktu onak egiteko, edo gizonezkoek zeukaten gaitasun berdina, ez? Eta orduan horrek gremioen interesen kontra eginen lukeela, ze produktuen kalitatea jaitsiko zen eta bar. Eta alargunek, esan bezala, honi aurre eginen diote, 16 eta 17 mendean, ehundaka prozesu ditugu Nafarroko Artxibo Orokorrean, non gremioen kontra egiten dute, eta esate dute, baietz, beraiek eskubidea dutela, denda eta tailerra irekita edukitzeko, ofizioa txikitatik ikasi dutelako, askotan badira, artisau eta gremiodunen alabak, beraiek zuzendu dutelako tailer hori urteetan eta urteetan zehar, eta beraien produktuak badirela ere kalitate honekoak, ez? Eta hor, lehia hori polita da ikusteko, nola patriarkatuaren errotze honetan eta prozesu disiplinatzaile horretan, nola resistentziak ere egon ziren. Orduan, honekin bukatuko dut, esanez, ondarearen kudeaketaren eskubidean ere, ikusi dugun horretan, jokabide sexuala ere askotan erabili zela emakumeen ondare eskubide hauen kontra egiteko. Ze askotan, eskubide hauek baldintzatutak zeuden moraltasunari, hau da, jokabide sexualari. Alargun bat adibidez, jokabide txarra baldin bazuen, usufruktua galtzen zuen. Eta hori ere erabili zen emakumeen eskubideen kontra. Orduan honekin amaitu nahiko nuke, eskerrak ematea, azkenean 5 minututxo luzatu naiz, pixkat zertzelada batzuk eman nahi nituen ikusteko aro modernoaren hasiera honek nola eragin zien emakumeei, eta, espero dut, behintzat ideia hola orokor bat hartu izana eta ideia batzuekin etxera joatea. Berez, eskerrik asko. Galderaren bat edo, eskerrik asko, baina. Zakit. Ni piloa ditut, baina, haber zer du daukagun. Gauza zea da, altxatu, eskua nahi badezu edo nahi dezuten moduan. Adibidez, aipatu beharko genukez, alargunak edo ondareak edo disfrutatzeko edo seme alabak eduki behar zituztela, zeren berez, Gipuzkoan berez, Naparran baita ere uste den, ala dela, edo ala zela, alargunek emakumeek emaztea galtzen bazuten eta umeak ez bazien hon, ez bazien jaio, ezin zuten gizonaren edo ondareak jaso. Hori ditzen da errebersio tronkala, ez? Edo Naparranako legedian edo ez da existitzen horrelako hori? Ez. Hori Nafarroan ez da existitzen, eta behintzat 16 eta 17 mendeetan alargunak seme alabak izan edo ez, usufruktu eskubidea bazuten. Eta usufruktu eskubidea gaina unibertsala zen. Bai, eske gauzatzea da, familiaren helburua zea da erreproduzitzea, seme alabak eukitzea. Orduan horregatikan, kurioso zait eta horregatikan galdera, Naparran ez da existitzen. Errebersio tronkala. Ez dut nik behintzat. Normalean hori Gipuzkoan horrelagoa zen. Bai, badu zentzua. Bai, zentzua da. Berez, alargunek ondareak edo itzuli behar zituen beste familiara. Baina, Bai,
Nafarroan behintzat ez zen horrela, eta horrek ere, behintzat nik alderatu ditudan beste realitate juridikoekin, egia da Nafarroako alargunen posizioa hobekia zela. Ez que uste, 18. mendean gertatu zela, ala zela, aldaketa baina Mikel Arena Peñak eta behaiek idatzi zuten oain dela, ez dakit, urte pilo bat, artikuloren bat, horri buruz. Reversiot, karo, Mikel Arena batez ere 18. mendean. Hori da, bai. Pues behiratu harko nuke interesgarria da. Nola garatzen den, juridikoki gauza hauek, ze, aldakuntzak daude, beti. Claro, superinteresgarria. Eta sentzu daka. Ez dakit galderaren bat edo eske jar. Nahi hau zurekin hitz egitea, gure artean hitz egin baino, ze ia behatziak dira, gaueko behatziak. Baina, bai. Gero bai, beste gauza bat, beste apuntetxo bat. Eta listo, zurrumurruak aipatu dituzu, eta hau oso aupagarria da, zeren 18. mendean kokatu diren ikerlan askok, Espainiarloan batez ere, ze Euskal Herrian berez ez dira hainbeste hori ikertu, esaten dute, nola emakumeen jabean edo eskuetan zegoela zurrumurruak, ez? Nola rol femenino bat zela, autokontrol hori pixkat sentotzeko, eta nola femenitatearen rol edo ezaugarri bat zela, eraikuntza bat da. Baina nola zurrumurru horiek beti emakumeen eskuetan egon behar zuela komunitatea edo kontrolatzeko. Gizonezkoetan baita ere, ez? Baina hori ze... Bai, ados nago, eta hor Feliz Segurak egin zuen ikerketa irainen inguruan, Erdi Aroan, adibidez, baja edad media horretan kokatzen zen, eta berak esaten zuen hori, irain sexualak femeninoak zirela normalean, emakumeen artean ematen zirela gehien bat, eta logikoa da, horrek ez du esan naturalki horrela garenik, zu diosumez dela eraikuntza bada, eta... Nola eraik izan hori? Azkenean autokontrolarako tresna oso baliagarria da. Azkenean, nik beti esate dut, patriarkatuak funtzionatu izateko balioak eraiki behar dituela, eta balio horietan ezten gaitu, eta gu sinistu behar ditugu, bestela sistemak ez luke funtzionatuko. Horregatik askotan esaten zaigunean, matxistenak emakumeak zarete, ez? Claro, hori bada horrela funtzionatzen duelako sistemak, eta zu komunitatearen gatik onartua sentitzeko ideala erreproduzitu behar duzu, eta ondorioz zigortuko dituzu idealarekin apurtzen duten horiek. Eta nik esan nuke horrela funtzionatzen duela. Bai, hori, beste ikerlari batzuk feministak dienak estatu batuarrak, batez ere aztertu dute, konpensazio sistema bat dela. Zeren hoi, gizartea matxista izateko edo androzentrista edo patriarkatu bat edo osatzeko berez gizonezkoentzak primeran, baina emakume edo feminitatearen laguntza edo behar duzu. Horregatikan konpensazioak. Eta konpensazio hauen tartean justo alargunen autonomia. Berez hoi aipatzen dute. Bai, Gerda Lernerrek ere, du liburu bat, La creación del patriarcado deritzona, eta berak asaltzen du badela ere estrategia bat, patriarkatuaren estrategia jerarkizazioa, eta emakumeen arteko jerarkizazioa. Imaginatzut hori dela konpentsazioa, ez? Azkenean dago esklabua, emaztea dago gizonaren menpe, baina funtzionatzeko jerarkia hori sortu behar da, eta emazteak izanen du bere emakume esklaboa. Eta emaztea egonen da horren gainetik, edo konkubinaren gainetik emaztea dago, eta orduan jerarkia horiek sortzen dira. Orduan, bestela ez luke funtzionatuko. Premios edo lago zerbait, justo sisteman edo sartzeko eta sustatzeko. Eta orduan hortik ere emakume onaren irudia, eta zu betetzen baduzu emakume onaren irudi horrekin, izen ona izanen duzu zure komunitatean,
eta, karo, horrek emanen dizkizu ere, bai, sariak edo. Bai, hori da, kompensazio sistema dela, bai. Bueno, galderaren bat, ez, bueno, hau esnekien, baina urrengo hitzaldia, ja bukatuko dugu. Vale. Ekainaren 26ra pasa omen da, baina hemen izango da, ez? Ez, beste aldean ja, itxita egongo da, ja, bale, ba. Ba, printzipioz, Santa Teresa egoitzan edo, partezarrean dagoena, hasiko dira urrengo hitzaldiak eta ekitaldiak. Foru Aldundiko edo Koldo Mitxelenako ekitaldi guztiak ara pasatuko dira, zeren obretan hasiko dira. Berez, ekainaren 26an, Beñat Egiluzen hitzaldia izango dugu, Más allá de la construcción naval, una red transnacional en transición, 1555-1650. Bere tesia Galesen egin zuen, bueno, interesgarri izango da. Ba, bueno, eskerrik asko etortzeagatik eta nik ikusiko gea.